Pablo Titin. Gainera, ongi moldatu da Pablo. Erki bihurritua eta tanto hortxe amaitu da partida. 22 eta 9, garaipen oso garbia lortu dute asegartzeko pilotariek. Oso garbia eta joko latza erakutsita, orain bai, orain ari dira. Bi hauek espero genuen jokoa erakusten, elkarrizketa labur bat egiteko denbora daukagu. Aurrera, Elena. Bai, hemen txondut ondoan, Pablo, ez dakit, oraindik gaiden ezer esateko, Osperi buelta ematen ari zaiolako. Pablo, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, kaina, atzean eta aurrean, biak ere oso inspiratuta. Bai, nik uste gaur, lehenengo momentutik oso gustora aritu gara bio, konfiantzakin. Gauzak ondo urtein dira lehenengo momentutatik eta esan oso gustora, ez. Lehen esan duguna, motorra martxan jartzea kosta egin zaizue, baina 3. garaipena jarraian eta gaur gainera erakustaldi emanez. Bai, nik uste gaur biok partido ona joatu dugula, guretzako importantea esan ez. Holako partidua jolastea, biok gustora geratzea, irabaztea, eta bueno, esan oso kontentu eta bueno, oin moral askoaz, beste partidutako, badakigu partido oso gorrak izango direla, baina bueno, eta emango dugu eta bueno, a ber, nor harteltzen geran ez.